Gure gonbidatu baten berbak neure ginez, emakumeen eta gizonen arteko berdintasunean oinarritutako gizarte bat berrera ikitzeko aleginan jarraitzen dugu beste urte batez. Izaskun lan daida zeure berbak dira. Zeuke idatzitako egunari dagokion eskutitza honetan idatzitako berbak bidea badagoelako egiteko. Esaten duzu, ospatzeko arrazoiak baditugu aldarrikapenak egiteko, atzera begira, atzera pausuetan arreta jartzeko bai. Gauza asko, gutun honetan, titular moduan lehenengoa, Emakunderen zuzendari moduan, gaurko egunari dagokion titularra. Bueno, nik uste dut gaurko egun aldarrikapenerako eguna dela. Badugula, esan duzun bezala, oraindik egiteko, ez da hainbat esparru eta eremuetan, baina era berean nik uste dut ospatzeko eguna ere badala. Badakigu asko dagoela egiteko, baina emandako pausu txiki bakoitzak, atzetik izugarrizko lana darama, pertsona askoren konpromisoa eta implikazioa, eta uste dut gaur hori aitortu behar dugula, eta, bueno, konplizitatea bilatu eta aliatuak arlo desberdinetatik, ez da? Konplizitate hori izango dugu beste itxasotu Arratsaldeon. Eusko Alderdi Jeltzaleko Bizkaiburu Batzarreko presidentea zara, zure bizitarekin politikari buruz hitz egingo dugulako, botereari buruz bai, itxaso botereko postuak direlako, instituzioetan lurraldean behintzet agintzen duen alderdia da zuena bai, eta emakume bat iritsita lehenengo aldiz. Bizkaiburu Batzarrera, bai, 120 urte behar izan dira, baina bai, beste alde batzutan gertatu den moduan, herri honetan, eta beste herri batzutan bai, ez dugu pentsatu behar hemen asko ere txarrago ibili garenik, antzerakoa izan da. Kostata, baina azkenean emakume bandago, egia da hori barria dala oraindik, eta batzutan uste dabe, edo esaten da ustienean, 4 urte dira ja, baina esaten da ustienean, bueno, sentitzen dugu galdera egin beharra, ez, nik uste gainera aldarrikatu egin behar dugula, barria da, lehenengo zemondalako, eta normaltasunera heldu arte, edo heldu bitartean behintzat, aipatu egin behar dugu, ez daitezen, edo lehenengoak asko izan daitezen, ez daitezen gero azkenak izan, ez da? Eta boterearen asuntoa nik uste dut hor margen handia dagola, ez da? Nik betik nahi esaten doz harritan erantzukizun kargu ez hitz egitea, boterea bera baino gehiago, botereak batzutan badaukalako beste kutsu bat, eta egiteko modua ere asaltzen dauana, asko gustatzen ez jatana, baina egia da azkenean boterea ere badagoela. Eta emakumeek ezin dautzagula horreri uko egin, ze beste batzuk egingo dabe, eta gure gain hartuko dabe hainbat erabaki. Boterea harremanak, instituzioi dagokienez, itxasoke praktikan filosofatu ere egin daitekelako, Jule Goikoetxea, Arratsaldeon, filosofian doktore irakaslea zara akademia arloan, literaturan gauza asko, baina zure ikergaietako bat boterea bada, eta botere harreman horietan, bai herrietan, bai gizon eta emakumei dagokienez, badago bat beti azpian geratzen dana. Bai, alde batetikan esan boterea ulertu behar degula edo komenigarria litzatekela batez ere emakume dagokienez ulertzen hastea produktibo bezala, bai? Eta ez bakarrik represibo bezala. Ze boterea azkenean zerbait egiteko ahalmena da, bai? Nik hau egin dezaket, hori da zerbait ahal izatea, ez? Eta orduan, boterea behar dugu, horretarako zesan nahi du, boterea nahi izan behar dugula, eta hori ez dela gainera era ezkorrean hartu behar, ze boteretik produzitzen dira gauzak, baita ere berdintasuna, bai, botereri gabe oso zaila da, ez, berdintasuna adibidez sortzea. Eta gero, besteari buruz, hau da, botere harremanak, eta gure gizarte garaikidea osagarritzen duten botere harremanei buruz, gizon emakume kategoria hoien, nik horrela tratatzen ditut gizon emakume, arteko harremanak botere harremanak dira, eta feminismotik behintzat izen zehatz bat daukate botere harreman hauek strukturalki dela patriarkatua, edo esango nuke politologikoki, eta gero noski, egin behar dana da botere harreman horiek azaldu, aztertu, neurtu eta eraldatzeko, eta esan duen moduan itxasok, botere harremanak leku guztietan daude, eta ez bakarrik instituzioetan, hau da, baizik eta gu erlazionatzen gean eta bizi gean eremu guztietan. Familian, kuadrillan, kalean, gauetan, telebistan, edo non, ez? Eta orduan horri aurre egin behar diogu, eta gaina hau azpimarratzen ez emakumeen aldetik horrela ez gaituzte ere, hain zuzen ere botereari ez esateko, ez? Orduan, egin behar duguna da aztertu, ze hortikan etortzen da askotan kontzientzia ere, ez? Hau da, gu nun gauden edo non kokatzen gean normalean da azterketa baten ondorioa, zuk egin dezuna edo zure inguruak egindako azterketa baten ondorioa, eta orduan oso garrantzitsua da botere harremanei so egitea.
berba potoloa patriarkatua. Esan du hemen joko arau batzuk jarrita daudelako, guztiok mugitzen garana, sortzen gara, hementxe gaude, gu Mendebaldeko gizartietan antolatuta dago, berba potoluetatik eguneroko txikietara, izaskun bestak beste zuen kanpainan aurten, hori ere garrantzitsua dalako bai? Bai. Gogoratzen duzu eselan pasadan urtean begirada jarri geindun, zer motatako mezuetan luzartzen dizkiegun gure gazteei, foko horretan jarri geindun, zelan askotan, baztertu nahi ditugun jarrerak betikotzen dituztela, eta garai hartan esan den geindun, berdintasuna ez dela bere sortzen egiten dugula. Beraz, aurten esan geindun, azaldu behar dugu zelan egin dezakegun berdintasuna. Eta horretarako, indarra jarri dugu, edo garrantzia eman digugu, norberak, norbanako erabaki hoiei, ez da? Eta hauetan, zer nolako indarra daukien, ez, berdintasuna lortzeko. Eta, adibide konkretu batzuekin, eta arlo desberdinetan ematen diren jarrera horiekin, hori adierazi nahi izan dugu, berdintasuna posible dela, norberan erantzukizunetik hasita. Adibidez, ikusiko zein duen kanpaina, ama bat bere alabari esaten ezinbestekoa dela bere burua maitatzea, ez ordea bikote izatea, edo aita bat semeari esaten edo erakusten ez beti dela ez zer esan nahi dauen, edo emakume bat publizitate sexista erabiltzen dauen produktu bat ez erostea erabakitzen positibo dauena. baten berretan egon garalako, gero honenak kafegelan eukitzen duzen eztabaidak izaten die, esangu. Horrelako buruz hitz egin dugulako ia guztia bildu dezakegun, publizitateari buruz hitz egin dugulako, komunikabideak bakoitzak daukan ardura, ez da? Amaia esaten gendun. Ardura handia daukagu gainera, eta hori egunero landu behar da. Askotan kezkak ere sortzen dira, baina askotan implikazioa ere behar da, eta keinu txikiek indar asko daukate, guk ere hitzak zaindu egin behar ditugu, eta heziketa lan bat dagokigu, zuek ere egiten duzu heziketa lan hori, baina batzutan txarto dagoen azpimarratu behar da, beste batzutan ondo egin dezakeguna, eta egunerokoan oharkabean pasatzen zaigun hori ere jarri egin behar da indarrean, ez? Eta hori, zuk esan duzu, ez? Egunero edo lantzean baina ateratzen dela aster hori, eta zuri ez daizula inporta hori asaltzea edo galdera horri erantzutea, baina hori ere bada sintoma bat. Bai, baina lehen julenek esan dagoen agaz batuta ez da, animatu egin behar dugu baita jentea eta gero lagundu. Esparru ezberdinetan, niri tokatu iatan azkenen urteetan esateateako, politika gintzara muldu nazenean edo kargura heldu nazenetik, izan da esateateako hauteskunde ezberdinetan, guk kandidatuta izateko, jente asko ukutzen dugu eta jente asko gaz egoten gara. Esan beharra daukat, eta inoz aipatu izan dut bai, gizonezkoak behazi dira laia konsiliazioaz eta beste gauza batzutaz hitz egiten, lehen entzuten esana eseskoa emoten dautzuenean, eta beste gauza batzuk baloratzen. Baina egia da bai, azkenengo momentuan ezetzak gehiago izan dirala emakumeen partetik, adina antzekoak, gizonak eta emakumeak, azkenengo pausu hori emoteko, behar bada kulturalki oraindik bapkizu bat badago alako, eta bat, emakumeen aldetik guri foru eta udal hauteskundetarako, 12 emakume, jauzi ez dut esango, baina zerrenda buru izateko aukera izan ebenek, ez gendun lortu azkenean izatea. Egia da, gaur egun politikan sartzea eta erantzukizun batzukaz ez dela erreza, danak gehitzen jako emakume bateri. Baina uste dut, behar duguna da, laguntza hori eskaini, eta hau izan daiteke enpresa baten, nire kasuan politikan, baina sentitu da giala bai, hau ere euren mundua dala. Egia da, kulturalki, mendetan gizonak gizonentzat egindako kultura batek gurea ukatu eginda bala. Eta ukatu dauen neurrian, hola nazi izan gara, hainbat mendetan. Buelta mon behar dautzagu, eta horretarako bizibilizazioa behar dugu. Baina esparru gehienetan... Bai, hemen ere esaten zabiltzen da, ereduak, eredu basabiltzatelako, eredu lanak egiten, lehenengo emakumea horrelako postu baten iristen dana. Guk betxien, eta osaten zut, telebistan lan asko egindako ezarelako itxaso, gu umetan, ikusten zaituztegu, zuek telebistan, eta zerbaitek ez dut neupe egin gori. Eredu horiek behar dira, eta argazkiek tarteka indarra dute, beste guneko Gernikako argazkia datorkit burura, emakumeak bagara eta bagaude eta egongo gara.
etorri garalako, geratzeko etorri garalako, hori ja Juleri galdetzeko diadalako. Gernikan oso gauza polit bat aipatu zen, ez da, adibide moduan, herrialde batzutan euren presidenteak edo lehenengo ministroak emakumeak izan diranean, eskoletan badagoz jaume batzuk esaten horienak, nik presidente izan nahi dut, edo bomberu, edo lehendari, edo mediku bardin dat, baina, klaro, hemen ez gara momentu horretara heldu, eta nik horretan nire erantzukizuna daukat, alderdi bateko ordezkari edo arduradun naizelako, eta zerrenda burua jartzen dozu zanean, gauza asko dago tartian, eta ez dira emakumeak izan azkenengo hauteskundeetan esate baterako. Hori ere kontutan eukin da, Kontu honekin, hau da, emakumeek ezezkoa ematen dutela, kexa handia dago ere, ez? Gizonen aldetik askotan, ez? Bai periodikuetan, edo editoriale berrietan, edo eta magazin berrietan, programa berrietan, dana dalakoa, lanbide berrietan. Hor ze gertatzen da. Hor, hasteko, alde batetikan noski badala gure esku dago esatea benga, bai eta banoat hartuko dut. Baina, klaro, ez da voluntate kontua. Osa, esan dugu, patriarkatuan daude, orduan. Ez da ja nik nahi detena edo nahiko nukeena. Eta ez da ere ez bakarrik nola ez digaituzten, hau da, ez naiz atreitzen, inseguridadea, ze hori hor dago, horren bidez egiten dute batez ere kontrola, gainera, horren bidez, hau da, gure bidez, guk, kenduko bagenu inseguritatea, guk emakumeek, listo, jazta, aurrera. Ze leku guztietan gaude gainera, horrat izaten dut. Hor kontua da, nik askotan esaten detena. Neri ditzen diatenean horrelako leku batatik esaten dut, bai, ni jungo naiz eta 50 gehiago. 50 emakume gehiago sartuko geha hor, eta estela ez. Claro, hori da kontua. Edo berdin zait, edo 5 entzako lekua baldin badago, bai, 5 emakume sartu geha, ez bakarra. Claro, ze bestela, emakume bakarra izatea oso pisutsua da. Ze ez zaude bakarrik alderdi misto batean, ez alderdi patriarkal batean. Osea, esan nahi, guztia direlako patriarkalak. Orduan, ez da bakarrik eremu mistoetan egon behar zarela, baizik eta eremu patriarkalak direla. Are gehiago politikan, osea, ze publikoa zea, eta orduan diana publikoa zea, ja, medio guztientzako, eta dana, orduan askoz ere erretago aukatzen dezu, ez? Baina oroar, nahi baldin badute emakumeek parte hartzea, jun ditezela asko, lekua utz dezatela masiboki, eta ez bakar batek, edo bik, ze horrela, hor dagoen emakumeak ez dute aguantatzen, bai, sartzen dira, baina 4 urtetara edo 8 urtetara ja erreta daude. Aurrera pausoi buruz berba egingo dugu, atzera pausoi buruz bai, kezka nagusiak izaskun horretan lanien zabiltzetelako erakundetik bai, baina honekin lotuta bai, ez da? Julek esaten duena, bai, deitzen diate ez nahi nira beste 50. Urrengoen agian ez diote dituko. Ez da, katerina handia izango dalako. Diskurtso guztiek eta ikusle moduan dinot, diskurtso guztiek balio didatelako niri emakume moduan, indartsuagoak direnak, moderatuagoak direnak, suposatzen dut, itxaso zure jarraitute, apurtxu ezabiltzana egiten, sartzen basabiltz sartzen emakumeen kontue diskurtso guztietan ez dut esango, baina basabiltz sartzen, ez dakit horrek atzeraka egiten dion baten bati. Baten batek ez ote duen esaten, ez? Bueno, berriro, ez? Gaur bai. Hori asko aldatu da, nik adin bat daukate, baina niko 20 urte neukazanetik eta oin 50 betetzera noan honetan aldea ikaragarria da. Lehen gehiago igartzen neban, nire inguruan, bai politikanen bilalako, alderdi barruko, ni alderdikidea beti izan naiz, baina bai gero enpresa pribatuan ibili naizenean kutsu hori. Baina gero eta gitziago ikusten dut, eta gero eta gitziago ikusten dut adinez bardinetako jentearen artean. Orain beste ardura da sortzen jata, eta da, gazteen artean oso ezberdintasuna handia ikusten dudala benetan, oso transversal hartu da horienak hau ere, eta ezik eta kontu bat ere bada eurentzat, eta euren hezkuntza eta izaeraren parte bat dana, eta pentsatzen da benak nire adineko jentearen asunto bandala bardintasunarena, emakumearen egoerarena, eta bar, esaten dautzu, inoiz, hori zure garaikoa, ez da, eta inoizu, gitzi dira, baina badira, orduan behitu badago ninok zer egiteke. Eta gero, uste dut orain, niko 20 urte neukanean baino gehiago, transversalidade hori normaltasunez ikusten dela. Perspektiba hori edozein gai ukutzen dugula dago, baina geugan dago alako. Bardin da zertaz hitz egiten dugun, ze gainera politika munduan bardin dauz, ez dakit legebiltzarrean zeo zer egiten dela, edo aldundi baten edo udal baten, zein arlok ez dago euki behar ja, nitaz gehiago dakizu ezuek ziurrenik, baina genero perspektiba bat. Bardin dauz, etxe bizitzetaz hitz egiten dozun edo urbanismoaz, edo segurtasun historia batez, edo ekonomiako hainbat gaita. Ez dakit, seguridade sozialetaz hitz egiten dazate baterako, eta toledoko paktuaz, eta egunotan pilpilean dagoana. Horrek behar deu oso azterketa sakon bat emakumearen partetik esate baterako, oso egoera konkretuak eta bereziak bizi dugu zalako, azkenen gurtetan
horretan batzuk asko aldatu diranak gainera, eta konsekuentzia konkretuak dituelako. Eta egiturazko arazoak elikatzen direlako. Esate baterako horrekin eta aurrera begira, eta pobrezia zarrak garanien, geuretzat bai, emakume moduen. Dana, eta orain, bizi dugun, en fin, neoliberalismo basatia, hau dala, privatizatzea dana, demokrazia esaten dut nik, privatizatzen ari dira demokrazia, hau da, herritarrok sortzen dugun guztia, eta, karo, horrek zesan nahi du. Ze ongizate estatu azkenean zer izan da eina handi batean. Emakumeek musutruketi egiten genuen hori hartu duena eta ordaintzen hasi dana. Orain privatizatzen baldin badezu ongizate estatua hori da egiten ari direna, noren gain geldituko dira berriz danak zaintza, zaharrena, umeena, guztiak. Emakumeen gain, baina gainera hori, segun eta ze dokumentuetan, horregatik askotan, uste dugu ez, jendeak, intentziona dauzkala, baina batzuek ez. Eta adibidez, TTIP-aren parte batzuk, estatu batuetan, senatari batzuk plana egiterakoan eta espreski esan zuten, gainera, generoari dagokioneaz, plan horretan, emakumelekua etxea zela, eta horretara bueltatu behar ginela. Hau da, badaude hor indar batzuk, eta eliteetan ari naiz, hau da, indarra eta boterea duten hoiek eta plangintzak egiten dituzten hoiek eta privatizatu nola esaten duten hoiek buruan daukatenak noski, gizonak izanik, azkenean privatizatzen ari diren guzti hori noski emakumeen eskuetara joango dela berriz ere. Bueno, edo zelan ere, uste duzu zama hori gainetik kenduta daukala emakumeak? Ze zaintzan... Ez dauka. Hori da, noren gain dago. Eustatek atera ditu oraintxe bertan. Eta 4,5 ez da itzuliko dela, baizik eta sekula ez dela emakumearen gainetik kendu. Osea, neska mutilen edo edadeko aguren zaintzan emakumeek ematen dute denbora gehiena, eta horrek, aipatu dugun Hildora, ondori batzuk ditu, emakume hori lan munduan sartu, garatu, promozionatzeko, horrek danak hasierako ondorioak diskurtsora bueltatuz, txikitasun horretara, normala eta kako txartean jarrikot hori dalako. Claro. Zeo zer gertatzen denien, guk ere sentitzen dugulako, baten bat gaixo badau familian, geuk zaindu behar dugula. Hori da normala. Eta horregatik emakumeen ezezkoa ere askotan. Aldatu behar duguna. Baina kontuan izan behar dugu, erantzun egoki bat eman behar diogula zaintza arazoari. Ze hor oinarrian dagoena da hori. Ez da inoiz agian aipatzen edo gai honi buruz hausnarketa sakon bat egiten, baina emakume batek ezetza esaten badauen, edo normalean izaten da uztartu behar dauzelako etxeko lanak eta lan profesionala. Eta horrezegatik, emakume gehienak edo askok, malgotasun askoko lanak aukeratzen dituzte, eta hor daude datuak. Gero horrek ondorio batzuk ditu emakume horren bizitza laboralean. Zer gertatzen da nire ikuspuntutik? Berdintasun itxurakeri baten bizi garela, eta gero berdintasun kontrako jarrerak ere era sotilagoan, agertzen direzela, askoz ere sotilagoan, eta askotan garai baten oso erraz identifikatzen ziren mugimendu horiek edo kontrako jarrerak, orain batzutan kostatzen da. Kostatzen da identifikatzea. Adibide bada, ez? Baina zergatik emakundek ez dauka erabakimenik? Zergatik ez dauka emakundek beto eskubidea esaten dana? Ez? Ze bai, iritziak eta txostenak dituzte oso onak, por cierto, baina gero ez daukate erabakimenik. Orduan, horregatik berdintasunaren ikuskeria da, behintzat, batzuk ez dute admititzen patriarkatuan gaudela, baina behintzat diskriminazioa dagoela, bai. Ez da, orduan, diskriminazioa baldin badago, orduan zergatik, ez da vinkulantea, ez, generoari dagokionez, proposatzen den guztia. Berriz ere, aurrekontuak, gainera sare sozialetan atea zan, berdintasunari edo emakunderi emandakoak, ertzainaren arroparen aurrekontua dira, portzentaje berdina, 2016ko aurrekontuetan. Eta ni ziur naiz gainera eta lakarrik ideologia gauza. Bat, PNV-en erdia, erdia emakumea izango balitz, ez lirateke ez horrela izango. Ez da bakarrik ideologia kontua hau da sozialdemokratagoa zean, edo sozialistagoa, edo neoliberalagoa, ez. Da, kontua ez daudela emakumeak. Ziur nago PNV batek 150 erabaki postuetan, emakumea izango balitz, emakundek eukiko lukela erabakimena, eta alardea litzatekela izango dana, eta abar, klaro, ze hor, ez gertatzen da emakume... Baina agian gure eskumena mugatuta dago legeak horrela marketan dagoelako. Adibidez, publizitate, baina publizitate arloan,
bat daukagu Bai, orain, emakume gehiago baina adibidez publizitate arloan, bai, zuk aipatzen duzun modun, publizitate sexista edo notizia sexistak agertzen direzenean, gomendio batzuk egiten ditugu, gure eskumena horraino, heldu aldala. Hori, holanda, eta, bueno, hor daude gure mugak. Claro, eta hori da ezin duguna hartu, eta hain zuzen horregat izan, bai herritik, herri mugimenduetatik, naiz erakunde eta alderdi esanetan dauden emakumeetatik, emakumeengandik egin behar dela presio hori. Ze, nahita ezkoa ez baldin bada, eta hori bakigu, berdinketa nahita esartzen ez bada, ez da gertatzen. Ez da gertatzen, gaina hori zuek ere egin dezu azterketa hori, ez da gertatuko. Eta diskriminazio positiboa hasi zanetik, hasi da aldaketa efektiboa. Eta hori oraindik batzuk ere ukatu nahi dabe. Bueno, argiagoa eskentatuak gordinak dira alde horretatik, eta ulertzen dugu beste gai batzutan, ez? Badinoten nik uste dut horretan be alde bat badagoela eta sensibilizazio kanpainak indar askoki da bezarritan. Oraindik aurkitzen duzun nor, euskararen alde hori normaltzate emoten dagoana eta emakumearen kasuan esaten dautzuna. Bueno, hau denboraren poderioz eta dinosu. Bueno, ia 100 urte betetzen duen bazan, baino lehenago emoten dan, esan nahi dut. Bueno, hor topiko batzuk beba dago sondino, uste gero eta gitziago dirala, baina gure herrian euskara eta berdintasuna esate baterako oso argiak diranak, ez? Edo berdintasun efektibo baten faltan ondino, euskararen alde argi ikusten dabe, diskriminazio positibo bat eman behar dela, eta emakumeen hitz egiten dugunean, beti olako tontak parkatu, baina tontakeriak entzun behar dugu orain oindala gitzi, benkotxean nogala entzun deban olako tertulia baten esaten, Madrigo tertulia bat zan, eta gaztea esan, eta esaten, claro, emakumeak sartu behar badira gitzien ez 140an, sartu behar daira. Hau da, ja, suposatzen dabe, aipatzen zen duen patriarkado horretan bebai, sartu diran edo ipini diran gizonezkoak berez daukiela balio bat eta emakumeak sartu egin dugu zala. Bueno, emoten dago eskarala ja 2017an. Sare sozialetan irantzuarela jarri duna, kuotak, ez batzuk sartute direla hor egon behar ez duten emakumeentzat ez barkatu. Hor egon behar ez duten gizonentzako da. Zer daude horren beste gizon? Osa, nola da posible, ez? Erdia emakume baldin bat gizartean. Zergatik daude horren beste gizon leku guztietan, ez? Bai, esaten gabiltzena, lehengo aliatuak bilatu, esaten zuen izazkunek eta orain itxasok esan duenaren arira, ez da? Askotan, gure artean eta dagoitza pentsatuko du berak nahi dauena, eta ideologikoki, baina tak, eta igual euskararen kontuan bat egingo dugu, tak, bardi pentsatzen du, emakumeen kontuen aliatuak sortzen die, aliantza horiek sortzen die, orduan, hortik abiatuta galderi esan, hemen daukadalako apunteta, berdintasuna posible da, hortik tiraka sartzen ez badugu, ez talako sartuko, atzera pausuak posible dira, bai? Bai, noski bietz, adi egon behar gara. Lortutakoa ez da betirako lortu. Ez bagaude atzetik hori bultzatzen eta hori defendatzen, noski atzera pausurik egon aldirela. Adibidez, abortuaren legearekin aurreko legealdian proposatutakoa, hori atzerapen nabarmena zan. Eta horrelakoak asko daude. Orduan adi egon behar gara. Baina nik uste dut esan duzunaren arira oso garrantzitsua da emakumeen artean edo berdintasunaren alde egin behar dugun, ados gaudenok, gure artean konplizitateak eta aliantzak bilatu, ez? Usue Alberdik bere bertsoetan erabilitako itxoiek konplizeak behar ditugu, nik uste dut, bakoitzak bere eremutik, segia da, instituzio baten egonda, edo alderdi politiko baten egonda, edo elkarte baten egonda, edo mugimendu feministan egonda, igual zure mugak edo zure bastakit egiteko erak, edo desberdinak direla, baina danok ados bagaude. Eta esaten gabiltzen eta izan beharko direla, baina eskubide bati buruz zerbetan adibara. Ze konplizeak ondo daude, baina gizonak ere hor daude. Beste erdia dira, eta ez da emakumen arazo bat. Edo emakumen aldarri bat. Ez. Gizartearena da, edo gizartea ez da justua izango, orduan. Lehen zaintzaren aipatu dugu esate baterako, eta zaintza atzera pasuak batuz, egunotan eta aspaldidanik badago tendentzia bat, jadin batera heltzen dan jentea, bai ospitaletan edo erietxe baten edo residentzi baten egon beharrean, etxean egokitu daitezala zaintza lanak, eta badirudi mundu osoan hori oso progresista dela, eta gainera bizitza kalitatearen aldeko apustu bat dela, baina horrek,
badakar parekatuta bebai, arrisku ikaragarri bat. Beste norbaiten bizitza kalitatea ere badago. Eta norena eta emakumeena izango da berriro. Orduan, hain garrantzitsua izan daiteken gauza batena, ustez edo behintzat sortzez borondate handiz eta benetan norberaren zaintza hobeago baten alde egiten den apostu bat izanik, behitu zelako arriskua daukan atzera pasu handi bat emon daitenarena. Gero hau oso errez jazten da, ez da? Jornada redukzioak, ez dakize diru laguntza mongo dautzudan, lehen izazkoenek aipatu dauena. Gero, horrek ze eragin daukan zure bizitza profesionalean, eta behin bizitza profesionala amaituta gero, jasoko dozun diruan. Claro, mila asunto dagoz. Hori da, gaina kurrikulumerako gero zizu ezer balio. Bueno, claro. Ez da inongo balorerik emoten horreri. Bai, bueno, familia artean asko eskertu dugu. Bai, claro. Edo zelan ere, egiten den autua egiten dira, ematen du erruduntasuna hor dagoela. Karrera profesionalaren alde egiten baduzu, zeureko ikeriaz jokatu duzulako. Eta gizonei gora ipatu egiten jakia. Ez zelako esfortzua egin dagoan. Gero ere, hor dago... Bai, hemen... Ez dugu bat etengabea. Baina zergatik niretzako garrantzitsua da ere feminismoaren eta ezberdintasunaren erabiltzea. Ze hori Beatriz Jimenok ere esaten zuen askotan, ez? Bai, pobreziaren aurka dena daude. Baina ez da berdina pobreziaren aurka egotea edo ezkerrekoa izatea, ez? Hau da, ezkerrekoa izatea da pobreziaren kausak bilatu eta horren kontra egitea. Feminismoarekin berdina da, bai, berdintasunaren alde deno gaude. Ez, baina berdintasunaren kausak, desberdintasunaren kausen aurka juteko feminista izan behar. Orduan, hitzak berak, ja, potentzia badauka, noski politikoa dela, eske patriarkatua politikoa da eta gure desberdintasuna politikoa da, ez? Eta esan ez hori, zer esan nahi da? Kausetara juten bazea ikusten da, edo errexagoa da ikustea nola zenbait neurri kontziliazioaren egin zenean ere, eta nola eukiko dituzten ondorio, seguraski, kontrarioak, ez? Naiz eta askotan ebaluaketa behar dan, ez? Zergatik, ze sistemaren kontua da, eta sisteman zer gertatzen da. Emakumeak balio batzuk dauzkatela eta gizonek beste batzuk, eta hori dago erlazionatuta erruduntasunarekin, inseguritatearekin, baina zu ez zara balio horiekin jaio. Ez zara egin dizkizute. Jaio ez, baina 3 urterekin horregatik. Baina 3 urterekin sartua dauzkazu, karo, horregatik. Noski, eske gizona eta emakumea, segun ze korrontekoa zean feminismoan, baina adibidez, feminismo erradikalean kategoria politikoa dira. Hau da, beltza eta zuria bezala. Erabiltzen diranak, ze gero zuriak ez beltzak ez daude, esan gero kolore pila dauzkagu, ez? Orduan, dira kategoriak azkenean, hori da, subordinazioa aurrera eramateko. Horregatik egiten dugu kategorien aurka. Eta horregatik ere transmugimenduak, eta esan pixkat generoen edo biderkaketa edo zabapena, zezuk generoak entzen badezu, ja ezin dezu esan emakume gizon, eta beraz emakume bezala ingo dezu, ez ziko zaituzte erabatera, eta gaina zu identifikatuko zea zenbait eitxurekin. Zuk generoak entzen badezu, orduan, nola egiten dezu patriarkatua ezingo litzateke. Zenbat ari dituen, zeruk entzuten apuntetzen berbak, eta eskarelako iritsi izebergaren tontorrera, albistetan ikusten dune, emakumeak hile egiten dituztelako emakume izatearen. Ez gara iritsi eta seguraski ez bagara iristen berroetan gabiltz beste gauza interesgarri batzoi buruz, baina horretan gabiltzelako gaur egun, bai, eta momentu hori dalako eta egoera hori dalako, ez da? Beldurtu egiten gara, sexualitatea bizitzeko, suposatzen dut ezberdin biziko dugula, bai. Gure askatasuna mugatuta daube, bai. Hausartuko bagina, eta horretan danok esan dugu, hausartuko bagina gauzek eitzen, postu bat, erresponsabilitate postu bat, bai, hausartzen nahi, gai naizelako, eta erruduntasuna, maiak esaten zuena. Venga, orain, ume bat eukikot, lan hautzi, errudun sentideko naiz, alderantziz, bai, ez da biderik hemen. Bikotea, esan duguna, sexualitatea, beldurrak, ausardia, horren beste ari dakoz? Adibidez, kaletik edo, bueno, hemen txabertan, zer da emakume izatea? Que marrón, esan nahi, claro, zer da gizon izatea? Edo genitala eta la jutezea, edo orduan ja definitzen ari zea ja estatus bajuan emakumea. Emakumea definitzerakoan esan behar dezu, hori, ez, en fin, agradablea, isila, barkamen askatuko duena gauzak egiteko, ez, beti otzana, eta abar, amatasuna edo amatasun zehatz bat eguko duna, hori ama honak. Osea, ezaugarri guztiak dira izaki subordinatu batenak, horregatik da arazoa esaten dugunean, zer da emakume izatea. Orduan, horren arira, ez, bai kanpainak, bai legeak, bai hainbat proposamen, niretzako hori dira askotan errora juten direnak eta kausen zehatara, ez? Noski naiz eta beste guztia ezinbestekoa izan, ez? Zeko oso konplexua da realitatea. Baina askotan da oso txikitari gainera hori, jutea leseirakitzen kategoria hauek. Ze kategoriak entzun baditugu? Amatasuna aipatu dozu esate baterako, eta zegaitik gizonezkoek ondino dauki askatasuna horretaz erabakitzeko, eta emakume batek askatasunez erabakitzen da banean, ni amanaz, eta askatasunez erabakit neban,
baina ezezko erabakitzen da horienean, emakume batek oraindik dauka kulpakarga bat, ikaragarria dana gizarte honetan. Eta, claro, eske horrek asko markatzen deu. Eta ama izan da baita. Erabakitzeko, askatasunez erabakitzeko gaitasun hori, holako kantu baten, oraindik ere emakumeengan, kulpabilidade karga bat dauka ikaragarria batera edo bestera. Bakarka egin nahi badau, ez badau, beste egin nahi badau. Gizonezkoekan, kasu batzutan mentzan ez daukana. Gizon batek ez eukite erabakitzen badau eta bizitza bere kabuz egin eta bakarka, beste normaltasun bat ez ikusten da oraindik. Eta profesionalen esan duguna hori emoten bada, feminismoa aipatu dozunean horren beste bida, nik uste dut, hitzaren aldarrikapena begin behar dela, egia da feminismo mota asko dago zala, beste gauza batzuk moduan, bildurrak endu behar dautzagulako bai, hitz horreri. Eta garrantzitsua da, eta hemen bai, dei bat egiten dodala ia, ez? Bai politikan, ze ondino badago zolako emakumea bai, baina esparru ekonomikoko arlo ezberdinetan. Goikarguetan dagozan emakumeak, ohitura handia daukie, euren lana eta euren kargua eta postura heldu diran lan hori baloratzeko nahi baten ziurrenik, esatea, ez ni feminista enaz, baina emakumearen eskubideen alde nago eta nire lanean saiatzen naz, eta barez. Claro, topikoak sortu egiten dira bebai, eta hitzen balioa oso garrantzitsua da, eta emakume hori entzutea, ikaragarria da, eta ikaragarrizko trasendentzia dauko, eta entzuten dugu, eta horretan bai, ez dakit atzera paso eman dugun, hau niretzat sensazio bat baino ez da, ez tekot inongo daturik, baina iruditzen jata gero eta gehiago, orduan ikusten dozu. Ez dakiz enpresa handiko, nazioarteko enpresa bateko, zuzendari nagusia. Normalean galdera hori joaten da. Eta zenbat bidar, lehenengo zaten, ez ni feminista ez. Berdintasunaren Joan iztegira eta begitu zer esan nahi duen feminista izatea berdintasunaren alde lanitea. Olako gauzak kalte handia iten da. Baina berdintasunaren alde gaudela, ez du ematen... Hori da giza eskubideen alde gotzen, ez dela. Hori da, ez du lotzarik ematen. Baina feminista zarela, esaten duzunean... Besteari bai. Baina berdintasunaren alde, gauzenin aukera berdintasunaren alde. Danok egongo gara horren alde. Mutiltxuetan elkatiltxuetik ustezut, da danok horren alde. Baina benetako berdintasuna, danien, benetako berdintasunak esan nahi du alduntzi eta esaten dana, ez da? Botere hori hartzia azken batien. Eta bakoitzak geure lanien, zure testorekin jarraituz, galdetu nahi zutilako nahu bai. Erantzunkizunak gizarte osoaren da, hemen emakumei buruz borrotan gabiltzelako, baina gizon eta emakumien kontu edalako, instituzioak, bakoitzak beran karguri begire. Komunikabideak, eguneroko lana da guretzape bai. Eguneroko lana da, zaintzie hau, emakumiek etortzi, animatzie jendi etortzen, horren aurrian lanien gabiltzelako. Gizarte mugimendu enpresak itxasok ez den zuena, ez da? Hau dalako, hemen egotie, baina hemen egotie erabakiak hartzeko. Ez, betik, ez, guztio gara gardinak eta venga, apurtxu bete argize bazara, venga, egizure lana, ez. Bai, danon ardura dela, ez, azaldu nahi genuen batez ere leloarekin. Esaten gehindun berdintasuna nire baitan ere hasten da. Ere jartzen genuen, zerantzukizun guztia, ez dugu jarri gure norbanako jarreretan edo erabakietan. Berdintasuna lortzea, danon erantzukizuna eta danon ardura da. Esan duzun bezala, instituzio, elkarte, ikastetxe, enpresa, familia, era guztietako erakundeek dute euren erantzukizuna, baina hor barruan, norbanako edo norberaren erantzukizuna ere oso garrantzitsua da. Eta adibide baikorrekin adierazi nahi genuena, naiz eta keinu txikiak dirudi, edo direlako itxura eman, hoiek pausu handiak emateko aukera ematen duzkuela, eta horrela izan behar dela, danon implikazioarekin lortuko dugula gizarte hau eraldatzea. Ez horregaitik aipatzen genuen gizarte berrikuntza edo, ez? Osea, berritzaile bazara edo berrikuntzarekin zer gure dozuz, elementu berriak sartu gure gizartea eraldatzeko. Badugu aukera, naiz eta oso zaila egon egoera eta badaude arlo desberdinetan non lan egiteko, badugu aukera, norberaren jarrerekin eta erabakiekin gure eremu hurbilenean, gauzak apurke aldatzeko. Nik uste du garrantzitsuena dela, lehen aipatu duguna, ez? Konturatzea. Behin konturatuta,
Eta behin betaurreko morea jarrita, oso zaila izaten da Horrepa atzera guantarik ez dago. Ben ikusita egoera konturatzen zarelako. Esaten zabiltze izaskun berrikuntza, berrera ikitzeko, galdetu nahi bezuet, eta berrikuspenak egiteko behin da berriz, hau ez dela horrela. Hau eraikitako gauza bat, ala? Claro, niretzako hori da klabea. Ez que niretzako hori da klabea. Eraikitako, guk gizaki sozialagea eta beraz gizaki simbolikoak. Orduan, guretzako entitate sozial guztiak dira objetibotasun daukate, hau da, erakundetze badaukate, objetiboa zentzu horretan, baina gero subjetiboa dira. Euskal Nazioa sinestuko ez bagenu, existitzen ez dela, ez da litzateke existituko. Gainera ez daukagula estaturik, are gutxi, bentsat estatua balen badaukazu, baina esan bi gauza horiek dira, orduan, gizon eta emakumeekin berdina gertatzen da, ez? Azkenean, alde batetikan esan duguna orain pertsonala eta kendu marko horiek, hau da, era batea edo bestea sartu erakundetze prozesuan eta hezkuntza prozesuan, eta, en fin, leku guztietan, sortua direla, eta orduan kategoria direla, baina aldi berean hori, egituratik ere erantzuna behar dezu. Zuk, bai, nik sinisten dut emakumeak eta gizonak eraikia direla, baina existitzen dira. Gizarte guztiak ikusten ditu, beraz, horrekin hartu behar da, eta orduan hori da askotan esaten duguna esentzialismo estrategikoa, hau da, gu emakumea gea, zertarako hain zuzen ere borrokatzeko emakume eta gizon diferentzia horren aurka. Bai, gero, desagertzen danean, desagertuko dira emakumeak. Ezta, baina printzipioz gu emakume identifikazio hori hartzen dugu, hain zuzen ere, borroka hori egiteko, ez? Edo euskaldun gera eta esan behar dugu denbora guztian, ze baukagu norbait esanez, zetz, ez? Espainolak. Behin, estatu haukazula, hori lasaitu egiten da, ez? Hori gauza guztiekin gertatzen da, orduan, horregatik da txikitik, haundira, noski, eta gero, lehen esaten genuena. Hemen, gaina herri txikia izanik, aliantzen bidez, presioa oso handia egin daiteke. Presioa oso handia egin daiteke. Nik lehen esan dut, PNV batean, erdia emakumea balitzera bakigunetan, aldaketa ikaragarria, baina ETB baten berdin. Aliantzak sortzen baldin badira, zeia emakumeak zaudete? Lehen esan duguna, emakumeak leku guztietan daude. Emakumeak jabeta aurrekoa jartzen badituzte, indarra ikaragarria da, eta da minimoa, da pertsonala, ni, zu, beste hori, guazen hitz egitea, zer gertatzen da hemen, zer egin dezakegu, benga, urrengoan hau gertatzen bada, esango dugu ezetz, edo baietz, edo dana alakoa. Eta jazta, eta horretik hasten zea presionatzen, eta, claro, zer da behar dana, esaten duguna, gero babesa, gero, edo mugimendu feminista, edo erakundeak, edo emakunde bat, esan ez, gero noski babes hori ez izateko la loka de turno, ez izateko la plasta feminista, guzti hori, ez da? Gero babes hori behar da. Baina hori, printzipioz, pertsonatik hasten da, eta gero, berrera ikuntza hori, horretik esaten, multidimentsiona azkenean, ez dezu bakarrik egiten, baina zure hitzen bidez, eta zure diskurtsoaren bidez egiten dezu, gehi, gero input guzti horiek, hau da, telebistan sartzen dana, medioetatik sartzen dana, hezkuntzatik iristen dana, ez? Eta horrela sortzen da berrikuntza hori. Esaten gabiltzen horren bestari ditu. Ezken hemen lamaituko azken erronda moduen esan, hemen oso interesgarria dalako berbetan gabiltzen dana, eta esan dako eskara joan bez, hilketei buruz ere asko hitz egiten da, horri buruz ez dakiz zeo zer esan nahi baduzue, oso gogorra dalako, eta ematen duelako ezer ez dela pasatzen, baina azken erronda moduen bebai zuen zentsazioak esaten gabiltzelako gizarte zuen zeregine da, guztiok irabaziko dugu, zergaitik irabaziko dugu guztiok, ze zentsazio? Zergaitik hurbildu behar gara honetara danok? Justuago bat lortuko dugula, berdintasunean oinarrituta badago. Eta berdintasunean oinarritutako gizarte bat alde lan egiten badugun, emakumeen kontrako indarkeriarik gabeko gizarte bat lortuko dugu. Hori argi eduki behar dugu, Ze askotan, emakumeen kontrako indarkeriak izugarrizko pisua hartzen du, eta egia da, arazo latz eta giza eskubide urraketa baten aurrean gaudela, baina ezin dugu inoiz ahaztu, oinarrian zer dagoen, eta oinarrian dagoena da berdintasun eza. Eta hori ez badugun konpontzen, egongo gara, efektuetan lan egiten, baina oinarrera joan behar gara, errora. 2017ko martxoaren 8, datorren urtein batzen gara, urteroko zita, hau ederra izaten ari dalako. Plazerra. Itxaso, eta 20 urteko martxoaren 8an zer eskatu? 20 urte barru. 20 urte barru behar da ni hor jesarrita gongo naz, eta galdetuko dauzutzu kasetari edo zuetiok kasetari moduan eta tertulian etorriko zarialako. Ia ordukoan be ospatzeko gehiago daukagun, ze uste dut garrantzitsua dela balorean jartzea, lehen uste dut ez dakit biak aipatu dozuen, ez? Zenbat emakume egon diran, euretariko asko, por cierto, ziurrenik ezeben jakin feministak zaranik, bez, ez da? Eta zenbat daukagun zor, nik hori beti gogoan izaten doz, danok daukagun ziurrenik hainbat adibide gogoratzeko,
garai batzuetako lanetan gainera, ez daukana gaurkoa gazer ikusirik, ez? Hori, 20 urte barru guztiok gehiago izango dela, eia berdintasun bide honetan violentzia hori amaitzen den, violentzia, por cierto, eta indarkeria ez da bakarrik hiltzen diren emakumeen kontrakoa, hori jada terriblea, baina violentzia modu asko dagoz, oso eskutuan emoten diranak edo agerira agertzen ez dugu sanak violentzia moduan identifikatzen ez dugu salako, eta horrek egunero emoten dira. Horrek oso bortitzak dira, ze horrek bai generatzen da bela edo sortzen da bela azkenean sensazio bat, eta uste dut gazterian gainera hor movimentu konkretu bat badagoala, guzti horretan hobera iten badugu, 20 urte barru gauza gehiago ekiko duguz, posago egoteko, eta bide horretan emakume askok, ideologia ezberdinetako emakume askok, gauza batzutan bat etorteko gai izan bagara, uste garrantzitsua dela, ni batzutan esaten dugu bai, niri beste emakume batzuk, boterean dagozan beste emakume batzuk egiten da bena, jata beti gustatzen, batzutan baten atorrelako ideologikoki eurekaz, eta beste batzutan be bai, hau uste dut, sarritan txarta saldu dudala, segero itxelesko jipoiak mondo bestion eta negaiti, baina oso modu maskulinoak hartzen da bezalako gauzak egiteko. Nik hau bizitza pribatuan asko bizi izan dut bebai, nire bizitza pribatuan bebai, ikusentzunezko munduan, botere mailetan gizon asko dago zala, naiz eta gero lanean emakumeak ikaragarri gehiengoa diran, eta, bueno, ez dakit kulturala dan bebai, baina azkenean egiteko modu maskulino batzuk daukazu zanean, emoten dau, bueno, beste indar bat hartzen dozula. Horretan, uste dut, ideologiatatik gain badagola alkarlanean egiteko bide bat. Eta 20 urte asko dira, eta orduan, bueno, horretan emon behar dugun jauzia uste dut ikaragarri hona izan daikela. Zama gizon kontrako diskurtsu egaz bebai, maskulinitasun eredugarriak sortzen eta, bueno, bide honetan bebai. Jule, amaitzeko hori zeuk. Zerbait esan? Bai, azkena. Bueno, nik hor, esan, bai, guztiontzako hobeto izango dela berdintasuna noski, baina epere luzean, Osea, hasiera batean, ze gero hemen, bestela, klaro, ze bestela hemen gero nahastua daude, eta ez, hemen lehen esan deguna, denbora da dana, dirua dan bezala. Norbaitek diru gehiago baldin badauka, beste norbaitek gutxio. Beraz, espazioarekin berdina eta boterearekin berdina, printzipioz gero, noski, epe luzera aldatzen doazen jenean, estruktura guztiak eta pentsatzeko era, orduan, hor bai lortu daitekela berdintasun bat non guztiontzako hobea den. Baina prozesuan, gizon asko botera utzi beharko dute, espazioa eman beharko dute, horrela da, hau da, berdintasun ekonomikoa zari denean berdina gertatzen da. Dirua aukatenek, osea, gutxiago eduki beharko dute, bestela ezin da, ez, desakumulazio prozesu bat egon, honekin berdina. Epe luzera guztiontzako noski hobeagoa dela, baina prozesua zaila izango da, eta konfrontatiboa izan behar du, ze bestela ez gara iritsiko. Eta konfrontatiboa izango da, esan moduan, ze jendeak ez du boterea utzi nahi. Zaila izango da, baina hala izan behar du. Hala izan behar. Horrela da. Julebeko etxe eskerrik asko, Arratsaldeon. Izasun landaida mila esker egun berezia zuen zape bai aratan abilizara, komunikabidietan be bai. Itxasatu ze placer. Hemen egotie, animatu zara, zeu bai? Bai, gustora gainera olako tarte bat hartzen. Eskerrik asko, dan hori.